Kaixo guztioi, beste gure podcast xume hontan daukagun beste programa batera gatoz, eta gaur, nola ez, eskerrik asko Jon gurekin egotagatik, eta bi pertsona oso, ez dakit, famatu, berezi, importante, ezagun, edo gutxienez oso bi tipo majoak. Gurekin gaude Iñigo Llopis, iaz gurekin egon zinean. Aupa, Kaixo, zemuz? Oso ondo. Bai. Zemuz zaudete? Ondo. Oporretatik bueltan, ja laizteren denatzea, baina ondo. Eta gero bestalde batetik, Naia, zure lehenengo aldia gurekin egoten, gurekin egoten, baina bueno, zemuz? Ondo, gustora hemen, a ber. Gustora igora gian gero bukatu eta gero esan gustora bukatu zuen edo, baina... Bueno, hasiera batean pentsatzen nahi nintzen, gaurko podcast hau nola burutu edo nola aurregin. Eta orduan modu berezi batera egingo dugu. Eta da, 2025 urtean kokatuko gara, bale? Eta zuen bidaiari buruz hitz egin nahi dut. Hau da, 2025 urtean, urtarrila batean, non eta nola hasi zinaten, eta gero zuen abentura guztiak kontatzea gustatuko litzaidake. Nola ez, abenturarik importantena eta batez ere zorionak. Munduko txapelketetan dominak lortzeagatik, baina bueno, bideia horren etapa horretara iritsiko gara. Así que jakin nahi dut zuek bezalako kirolariak daukaten bizitza pixka bat ezagutzea. Orduan, nola urte asko dira, bakarrekan fokalizatuko gea, zentratuko gea, aurten izan dezuen bidai hontan. Orduan, hasiko gea urtarrilan, Naia. Urtarrilan zer egin zenuten, nora jun zinaten, gogoratzen dezu? Bai, biok gaude unibertsitate online ite, orduan urtarrilan genituen azterketak izan zan batez ere pixkat hortan fokalizatuta, zortan dira gauz, azkenean online iteakin urte guztian zehar lasaitasuna daka, baina urtarria justi izan zan pixkat potentego, azterketak egin genitulako, eta bestela, beti bezala asko entrenatzen, ala nola ondo deskantzatzen, ondo jaten, eta... Osea, que principio txapelketarik ez? Urtarrian ez, uste dut. Urtarrian ez. Bidairik ez, konzentraziorik ez... Ez, urtarria izaten da gehiago, egu berritako, desfase hori. Ez deso danak. Berriz lanea bueltatzea, eta hori, agatxar kabeza, eta entrenatu, ondo jan, eta nola azterketa genitun, ikasi baita ere. Eta zemuz atera ziren azterketak? Ondo, indeu bera hasi da urten, online, eta nik indet aldaketa, presentzialetik onlinera, eta oso ondo, esan bi gaude oso guztua, eta gaina azterketak ondo jundia, aurreko kurtsoa ondo junda, eta gaina kurtso garriak ingaude, orduan. Zer ikasten aiziate, Jon? Ni hasi naiz lehen hezkuntza ikasten, eta Naia ADE. ADE, administración... De empresas. No, administración y dirección de empresas. Ostras, o sea, que dirección, Así gera... Zerekin gelditzen zea gehiago, administración edo dirección? Bueno, ez dakit, da karrera oso bariatu, ordu, no ingoz, ez dakit, de todo. Bueno, oza, que urtarrian asko entrenatu, etxean, suposatete zuen entrenamendu zentroa anoeta dala. Bai, hori da. Así que anoetan egunero entrenatzen, goiz eta arratsalde. Bai, justo urtarrian hasi ginen doblatzen. Sesio bikoitzak, gimnasio ere bai, fisioterapeutak. Bai, fisioterapeuta, urte osoan. Fisioterapeuta astero. Astean behin. Edo bi. Non egiten dezu, Lasarten gaude biok. Daukagu, karo, azkenean gehan ez, Komite Paralimpikoko igerilariak, komiteak egiten duna da, akordioak egiten ditu, hemengo fizioak intarrela. Orduan, guk dakagu Lasarten akordioa, eta Lasarten doa alde egiten da tokia. Eta horre joten da biok. Nutrizioa? Berak bai, eta nik ere batzutan, bai. Bai, hori da. Nik kaso gehien behar dut, beha. Finago mantentzen da urte osoan zehar, eta... Ni bere taldean nago, nutrizia dena pixkat kostatzen zait. Bai, oza, nik azkenean ere dakat etxean gurasoak beti elikadurakin zendu gaitu ze asko, eta gero amonak eta itonak dakate baratza, orduan oso errexea da nire etxean ondo jatea, orduan, dakat, zortei. Bueno, aurreko programan hitz egin dugu arraiari buruz, oain, baratzari buruz hitz egingo dugu. Zein da gehien gustatzen zaizuen baratzako produktua? Udaran tomatea, eta piparrinak. Eta gero bainak ere asko gustatzen zaizkit. Bai, Bai, bainak gola. Eta zure kasuan? Bai, ni ere bainak.
Bueno, Baina, aitan oso aitan goxoak. pureak. Bai, Aitan bueno, pureak. bere aitan pureak oso goxoa. Eta beti, Behan pureak. neriak ez, Eta neriak ez, gaina baina beriak hurgoetan bai. ja, azten da ja, mentripa soinuak egiten. Oso ondo. Bueno, urrengo hilabetera goaz, otsaila. Zer gertatu zen? Otsailan, nora jun zinaten, zer egin zenuten? Txaian Mallorcara junginan, ez? Hoi da, egia. Bai, Otsaiare izan zen asko entrenatu, hoi da. pixka gaixo onginan. Egon Bai. ginen, jungina Mallorcara erdi gaixo, eta gaina uste genuen ingozurak izan eguraldi ona, eta egin zigun oso lainotua. Orduan, entrenatu genuen deixente, sartu genuen volumen deixente, eta gero genuen lehiatu. Hori da. Entrenatu da lehiatu genuen, Hoi da. Mallorcan. Eukin genuen Euskaliko selekzioakin, stage moduko bat, Bai. eta asko entrenatu. Urtarri Bai. otsaila martxa, Estetxean norekin izan duzu? Euskadiko... Euskadiko Bai, Federazioarekin. Hoi da. egutuakin. Zenbat egun egon zineten Mallorcan? Nik uste Bost. 5 egun edo. Bai. Izan zian 3 egun entrenamendua, eta gero bi Bi txapelketa. Hori da. Bai. Eta Bai. lehiaketa Eta ondo. hor bertan ere bai. Bai, Bai. sonugo. Sonuoko piztina. Bai, dago Ah, oso sonugoko ondo. Daka piztina. kanpoko piztina, barruko piztina, eta oso gustuan Hori da. ginen egia Eta esan. justo hori genuen munduko txapelketarako gutxienekoa. Gutxienekoak. Bai. Orduan, Hori da. claro, urrengo galdera zan, ze moduz atera zan txapelketa hori. Ondo, Bai, ondo, nahiko ondo. ondo. Bai. Osa, geunden Bai. goraino kargatuta, osa, metro asko genituen, ez genuen inolako prestakuntza berezik din txapelketako, eta oso ondo eta zitzaigun. Osa, oso ondo lehiatu genuen ikatuta bateko. Ondo esaterakoan, galdera da, hau da, zuek txapelketa hori bukatu ondoren, zenolako titularra, zenolako, ez dakite, eskema egingo zenukete, hau da, ba, bira, nire txapelketa olako izan zen. Adjetibo bat jarri behar badezue? Ona, bai. Ona. Azkenean helburua zan hori, ba. Minima ite zen. Bai, minima gutxi gora bera, ba hori, kargatuta itea, eta hori, nekatuta egonda, ba, marka hon bat egitea. Vale. Eta marka egitea berez printzipioz, zuen iritziz, zuentzat igualagian, marka egitea erraxa da edo gutxienez helburuen barruan igualagian ez da hain gauza komplexu bat, ez da? A ber, gutxienekoa zen, osea, behagatutan lehenengo, izan zen egun bizkarren, eta ni egun bularren, eta izan zen Hori da. lehenengo Parisen, eta ni laugarren. Orduan zean, aurrekurteko rankingeko denbora seigarrena, hola, orduan. Hori da. Zan marka bat, hori, inbar genuna nekatuta. Osea, lehiatu da, Hori da, lehiatza bai. junta nekatuta. Claro. Orduan, azkenean, kasu hortan balio handia dakaz, oso nekatuta geunden, eta atea genuen marka, baina, bueno, azkenan beti da garrantzitsua gutxinekoa naiz erreixagoa edo izan, lehen baian itea, eta ja urtea beste perspektiba batekin hartzea. Eta otsailan, stage hori, Mallorcan, Bai. gero txapelketa, hortaz aparte beste gauzatxoren bat? Hemen Entrenatu. Gipuzkoan igiri egin zenuten beste txapelketaren batean, ez, bai? Uste. Bueno, eki genuen Euskadiko txapelketa, ez? Otsaian izan zen. Ez, urtarri aukaran. Hortikan. Hortik izango zen, Zantzan bai. Euskadiko txapelketa Hoi da, Gasteizen, Gasteizen. eta gero... Baina, bueno, hori, azkenean helburu berdinakin. Nekatuta jun, eta ikusi nola lehiatzen genuen, eta ondo, gustora. Azkenean da beste entrenamendu bezalako bat. Hombre, eta gaina ja minima inda, bai, ez ja Bai. enfokatzen dute ja... Bueno, azkenean... urte luze ontara. Aurten hori, urtea oso luzea da, berandu genekan munduko txapelketa. Igual, ingo un poco más de avance, ¿es? Porque Bai, es que urtia... bestela iraia arte urtia, luze igual goza. pon- Bai. Oye, inbeste, bueno, jungo gea, Bai. martxoa. Baina hori, Eh. azkenean luzea zenez, ja minima eukita, ja dakazu helburua munduko txapelketa hori ondo Foka, prestatzea, bai. eta bitarteko txapelketak, dia pixkat entrenamendu modura Martxaste lehiak moz? arte. Bertxoa oso ondo, lehiatu genuen pila bat, junginan Bartzelonara, lehiatzea Bai. golserita, izan zala Espainia maila lehenengo txapelketa internazionala organizatzena, oso ondo irugun, CNB-en, hor portundan, da, oso ondo. Osa, gero izan zan asko lehiatu, asko entrenatu azkenean, urte oso dinamikoa izan da, konparatuta Pariseko urtea izan zen asko lehiatu, stage asko Sierra Nevadan, eta aurten izan da bakarrik stage bat, Sierra Nevadan, ordu izan da urte bat, nun asko entrenatu den etxean. Egon geha asko etxean, egon geha unibertsitateakin, pixkat estimulo berri horrekin, eta gutxi gehiago, izan da... Eta 3 hilabete hauetan, hau da, urtarria, otsaila, martxoan, badago momenturen bat gogorra egiten dan igualagian kargagatik edo, hau da, zuentzat 3 hilabete hauen artean, zein izan zen hilabeterik gogorrena esan ez, ostras, nekatuta nago ez, fizikoki, psikologikoki, hau esan da. Otsaia esango nuke, bai. Otsaila. Azkenean da... Bai, bueno, egin genuen pixkat, batez ere hilabete horietan prestatu genuen Bartzelonako World Seriak martxoan zirela, orduan otsaian geunden
karga oso handiakin, sufritzen, baina, bueno, ondatea zen ez marka Mallorcan, ba, bueno, hobeto sartzen dira. Eta sufrimendu ematerakoan, nahi bat ez erantzune, baina elkarrekin eramaten dezue sufrimendu hori, bata bestea baino gehiago sufritzen du, adibidez nere etxean, nere bikotea ere nerekin konpetitzen du, eta orokorrean gehien kesatzen dana ni naiz, eta bueno, eta hori ere berarentzat sama importante bat izaten da batzuta, zeren karga ere iguala da. Zuen kasuan, adibidez, ez? Momentua daude, batzutan batzuk entrenatzen dute gehiago, beste batzutan nina honekatuago, baina bueno, ondo ulertzen gea. Nire kasuan esan aldut igual que... Zu igual, ez? Nik esan dezaket, entrenamenduan piztina gehien kexatzen dena bea dela. Piztinan? Bea. Jon, ez ni. Eta zuen artean? Gure artean, depende. Ui, depende. A ver, es que ongea ekaina arte ez du bate entrenatu. Osea, ongea bakitza bertarakin. Eta gero ja ekainetik aurrea gatzezian 3 hilabete eta egia esan, osea, izan da munduko txapelketa genekan ez fokoan, bastante xirik ongea. Osea, sin más desberdin. Bera egotea gehiago nekatuga igual astean zehar, baina ni kejatzen naizenean egun baten igual asko kejatzen. Oida. Desberdina. Ni nahi más constante eta hori daka más picos. Bai. Piko handiagoak. Ondo naun, baina gaizkina honen beraino. Bueno, hori normala da. Bueno, apirila guaz. Apirilan, Bartzelonatik bueltatu eta? Bueno, apirilan euki genuen pixkat astetxo bat lasaiagoa. Bueno, martxoan euki genuen World Series ondoren Espainiako txapelketa. Eta gero euki genuen Unibertsitateko Espainiako txapelketa. Eta bueno, gure lehenengo esperientzia ondo pasa genuen. Eta... Ondo? Piztina zan... Bai, piztina pizka bai, baina oso ondo lehiak. Bueno, ondo pasa genuen, eta gero hori, euki genuen astetxo bat... Eiketorearen todas las plazas, Bai. Euki genuen astetxo bat erdi oporrak, ez? Ba, bueno, gutxi entrenatzen, eta pizka gure gula saiago ibiltzen, eta ondo, deskantxo hori ondo dator gero... Gero junginan kaleiara, stage bat ingenun, eta hori, erdi opor horiek ematen dizute pixkat indar gehiago, bueno, kaleiara gogo gehiago juteko, eta han ja kaina gehiago emateko. Eta ja temperatura igotzen hasten da pizkanaka, munduko txapelketak gerturatzen hasten dira, maiatzan sartzen gera, maiatza ere badauka berezitasunik, hilabete potente izan zen... entrenatu, bai, desente entrenatu genuen, gero maiatzan ni uste izan zela GIF txapelketa, eta marka gona egin genituen hemen anoetan, eta bueno, gero bai ekainean euki genula Berlineko Opena, azkenean txapelketa ona da, formato on batekin, piztinare oso ondo dago, eta bai pixkat prestatu genula hor, marka politiagoak ikusteko, eta lortu genituen. Hemen dago beste leku interesgarri bat, Berlin. Gustatu zitzaizuen? Bai, Berlinia daramazkigu 7 urte. Bai, urtero goaz. Bai, 2018-ikan. Eta nik uste dut, igual Singapurrekin batea eta Paris eta Tokiorekin batea, igual honenetakoa da. Osea, instalakuntza dago oso ondo, ditu bi pestena bai 50-ko, dago oso ondo egokitua, azkenan ere hori, nahiz eta guk ez euki elbarritasun oso handi bat, zure ingurunekoak basia daukatenak edo, ez badago ondo egokituta instalakuntza, taldeari ere eragiten dio, azkenean danok muitu garria, danok lagundu garrego, eta Berlinek ematen digu, eskintzen digu hori, lasaitasun bat danoi. Dago dana oso ondo prestatua eta formatua da oso ona. Da, nik uste jungo gehala urtero, alba, ze bada... Eta denbora librea badaukazue hor bizitatxoren bat egiteko? Gutxi, azkenean gertatzen ziren bezala, ez da? Bilbora jun, hegazkin hartu, hoteletik piztina, hotel, piztina, hotel... Bai, aher badago jendea, azkeneko gunean, bueno, hor kanpoan azaldu, zehoz egin, baina aurrengo goizian ja buelta... Badago jendea, oso ondo etortzen zaiona, buelta bat ematea, iria itzautzea, baino gu gea lehiatze guetik lehenengo eta azken eguna eta gustatzen zaigu... Eskantxatu eta zentratu agotia. Oso ondo. Eta gero ekaina? Nire gehien gustatzen zainan hilabeta. Zein, ekaina guztai. Ekaina. Espainiko txapelketa, eukigen ere, Zaragozan, Berlin, eta gero ja entrenan. Eta gero eukigen beste astetxo bat hori. Erdi lasai egin. Lasaiagoa, apirileko
iguala, ba hori, goizetan bakarrik entrenatu, pixka gure bolara, eta hori, energia Bueno, eta berriro Espainiako rekuperatu. txapelketan, zenbat domina erori zean. Ba, ez hain beste. Zeren, karo, ja, hauek esan dute, Espainiako txapelketa eta bar, baina ez dute gero behaien lorpenak esate. Nik genitu nire probak igarin, uste bat lortu nula. Ez que ukinon justo beti tokatzen zain niri doping kontrola, beti, Ai, aleatorioak. beste- Eta justo ukinon kontrola domina jaso behar nun momentu, orduan uste bat, nik bat. Nik bat. uste bi. Zuk bi. Eta zupi. Lareun libre eta Eta ehun bizkar. bizkar. Osea, que ez iran zuen proba Guztiz ez. normalenak edo gehien igeri egiten dituzunak adibidez. Hoi Zure da. kasuan egun bizkar egin zenun? Bai, ehun bizkar, bai, baina bueno, bai egin nula 200 estilos, normalean ez dutela egiten. Hori da. Igual gehiago enfokauta entrenatzera. Eta zure kasuan, Bai, nik inun berreun estilo, Berreun estilo, segun bueno. libre, 50 libre eta un bular. Azkenen pixkata nintzen dela zona de confort, porque gero un genekan poquito de Berlin, salsa, no? bai, genekan Berlin justo garraian eta pixkat aldatzeko. Eta hori ere pixkat beste filosofia batekin hartzeko entrenamendu bat, kompetitzeko trajeakin eta abertzatatzen. Eta ekainan gaude. Zemu sentitzen zeate, ja, urte ontako 6 hilabete pasadia, Bai, Ondo. horra ondo, pixkat ja, burua garbia, bai, gaina lehiatuta gero Berlinen ja ikuste ginean pixkat hobeto geundela, ze azkenean egon ginen urtarri arte sesio bat bakarri sartze genula eta nabaritze genuen lau eguneko txapelketa bat. Ez Luzia genuen hain egiten zala, ondo bai. bukatzen, eta ja Berlin bukatu genuen, lehiatu genuen oso ondo azken egun arte, eta hori, gehatzen zizkitzaigun 3 hilabete bainikan. Orduan, eske... osea, Bai, Luzia. udaraintza egu, demora guztien ematezun, bilabete. Ondia bilabete faltatzen ziala urte osoa. Osea, izan da, Así que psikologikoki igual agian izan da urte amaiera potente bat, ez da? Edo, bueno, edo... bai, Bai, pixka Bai, luzia, ez? Azkenean ja geneukan goguak hori, txapelketa mundiala iristia eta lehiatzea, lehiatzeko. zeatik azkenean, bai, ekaina arte, ez dakit, apirila, maiatza, ekainan, eduki genitun txapelketa batzuk, Berlinen izan zen garrantzitsuna eta ondo atea zen, baina gero bai, uztaia, abuztua, bueno, dagoela hor pixka desierto, eta luzia egiten da. bai. Gaina jendean oporretan. Claro, Claro, bai. efectivamente. Así que ustaia eta abuztua berez printzipioz guretzate opor hilabeteak direnak, zuentzat izan zian, Bai. jotake, buru belarri, Hilabete garrantzitsuenak. Bai, hilabete garrantzitsuna, batez ere, hori, entrenamenduta. Hoi da, bai. Nik uste izan zala gogorrena, zatik gogorrena izan zen, ekaina bukara uztaia hasieran ze, taldekide guztik hortxe bukatzen zuten denboraldia, eta guio indikatzen zitzaigun Bai. piko nagusia, osea, Sierra Nevadan bi aste, udara guztia hemen, eta hori izan da pixkat, osea, oso ondo eman dugu biok, eta gero oso ondo lehiatu dugu Singapurren, baina bai egia izan da, konparatzen zenula pixkat Pariseko urteakin. Eta gero, Parisen ja, abuztuak 26ako ja Parisa eginan juten, eta naizta Claro. temporada bukatu, iraiak 3-4 bukatu Bai. genuen Parisen, ja, ite Bai, zitzaizun azkenean 15 ja- egun gehiago, Abuztuak 15 zola, ja gonden etxia, maletak prestatzen, ja laizter Parisera juteko. Bai, Eta eta aurten izan zen, Eta urten xerra abuztuak 20 uzet junginara Sierra Nevadara. Hor goian. Luzia. Eta gaina horrez da gauza askorik egiten, orokorrean zaude hor buru belarri sartuta. gu- baina hor guzierra gustora neban zuen gaude, emate hor goian, bai. Gea bakarrak. Ez dianak Ni ejatzen, gustatzen mundu zait, guztiak bai, ejatzen baita ere, pila bai, bat, bai. eta gu gaude super gustatu. Osa, gu joain esate gue pretemporada, Sierra Nevadan bihazte, eta Eta gustora jute joaten gea. Bai, oso gustora. Oso gustatu jute Ze gustatzen zaizu, zirren nahi Ba, hor, ez dakit, lasaitasuna da hola, ondo entrenatzen dugu, gaina ez dakagu presaik ez jateko, ez entrenatzeko, osea, da... Azkenean, Ez dago deiari podcasta egiteko, ez da egizen bat. Claro. Eta gaina pareja, a ver, batean Bai, joan errexo da, azkenean askoz, errexo da. askoz. Hori jende asko esaten du, azkenean, bio gaude batera, orduan, taldekide gixare bai bakigu egoten, orduan, errexagoa da, handago jendea bikotea daola etxen, eta bi aste bikotea ongabe, lehengurten adibidez, egon zan selekzeko bat, Batutan. semea gabe. Semea eta Andrea, Ostras, hori eta karo, gogorra semea 2 urtetxo, eta gaizki pasazun, behak, Claro, eta bai. gogoen denbra, 3 aste, venga, Venga. osea, Bai, berdin zaigu. bai. Orduan, bai, Bueno, guri eta oso abuztua errex. jun zaigu, eta orain ja iristen da la crema. Hoi da. Singapurrera zoazte, Bai, sí. munduko txapelketak. Berez, printzipioz, Singapurrera jun baino lehen, zenolako perspektiba zinituzten, onak, txarrak, feeling ona, esaten, aquí la voy a petar. Ona, ni batez ere bizkar estiloan, oso sentsazio honekin,
eta, bueno, pixkat bai neola, pixkat tentsuago, azkenean nola ordu askoko diferentzia zegoen hor Singapurren, uste ziala 6 ordu gehiago, ordu, karo, ba, den hoi, ez dakit, jetlaga ez dugu, mundial guztiak eduki ditugu Europan. Ordu, ba, bueno, hori zaindu nahi nun, eta pixkat kuadrikulatoa nahi Zenbat zenez. egunekin jusina den? Lau. ez? Lau bakarrekan. Bai. Así que 3 eguneko... Txapelketa azten zan hogeita batian. Eta bidaiatu genuen 16an. Bai, 16an atea ginen, baina, bueno, Eta 17an izten zera. ginen. Eta hielda jasemo zera mazen duten? Oso ondo. Ondo, bastante ondo, bai. Azkeneko astia egon ginen hemen, ba, bueno, egunero goizago logarazten eta esnatzen, eta, bueno, ondo atea zan, bai. Osa, guk ere pixkat selekzioko mediku aktuala gomendatu zigun noiz hartu melatonina, ze galditan lo egin zetez. Eta izan zan pixkat hortak konfiatu, ondo hidratatu bidaian, eta, osa, ni bintzatu oso lasain neon, azkenean. Oida, bai. Pantalla urdinarena izen duten, edo... Ez, hori ez. Baina protokolo bat jarri ziguten, ba hori, nola lo hartzeko, gero baita ere ba, melatonina erosi, zen momentutan hartu, hori, hegaldiak ondo kuadratu, eta gero area iristerakoan, ba, bueno, pixkat igeri egin genuen, eta gauera arte itxoin, eta gero ja seko. Oso ondo ingen nulo. Bueno, eta ja, txapelketan sartzen gera bulu belarri. Zein izan zen zure lehenengo proba? Lareuna. Lareuna, eta zer gertatu zen? Oso ondo. Sorpreson, osea... Mira que cara se le dio todavía. Bai, todavía la sigue negando. Osea, da, nire, oain arte nik uste dut, bai. Osea, zan proba, Lareuna da, izan da beti nire proba, eta bai eukinun, ba, Parisako bidean, ba, hasi nintzen egun bularriten pixkat bi probakin jolasteko, eta eukitzeko aukera hori, eta Lareun lira zan proba, ba, igual, urtean zehar ondo entrenatzen nun, ondo lehiatzen nun, baina hori iristen nintzen area, eta... Zeintza zure marka? Inun bos bat, duela 2 urte 2 aldiz, baina Espainiko txapelketan, azkenen beste neska bati jarraituz ez, baina pixkaten karrera berarekin, inun bos bat 2 aldiz egio. Eta gero nire bigarren margariko berena zan bost. Iten nula beti bost. Parisen, Manchester, 5-3. Baina, izan zan, osa goizen ja inun igeri eta ikusi nintzen karreran. Baina egia da bestiak asko zobea ziala. Eta hori atxaldea jo nintzen inolako presiori gabe. Osa, jo nintzen, ba, bueno, hobea dia, sartzen naiz baiekin karrera eta berze gertatzen den. Eta oso ondo. Eta ze gertatu zen, haber kontatu? 3. gatu nintzen, oso ondo. Ikutu nun pareta eta nituen gure selekzioko lagun baten gurasoak justo gradan ondoan. Eta entzun nun ikusten da. Bien, naia! Eta ui! Eta behiratu nun eta 3. Eta uste nun irabazi niola Jessicari, eta ez, irabazi nion Xeniari. Ya está, pues... Lo que sea. O sea, nik no uste voy a nun... decir que no, ¿no? Oida, nik uste nun laugarren joala igeriten. O sea, nik ikusten nun nekan nire eskuira, eta ikusten nun, ba, baino jantzi beltz bat. Hortikant, esaten nun, bale. Nik joa, plan, laugarren ikutzeko. Ikutu nun, eta ikusi nun 3. eta izan zako, bale. Osa, oso ondo, oso bozik neon. Gure lehenengo zorionak. Zorionak zure dominagatik, eta gainera 400, proba oso potente batean. Eta gainera lehenengo proba. Bai. Eta oraingoa zurea gara. Zen izan zan zure Laren libre beha baino 5 minutu lehenu. Bai. Eta, zen mozatera zan? Bueno, ez ondo, baina, bueno, azkenian, ba, bueno, Laren libreen bai neola pixkat, osea, finalea sartzeko bai errex, baina domine burrukatik oso urrun. Orduan, ba, bueno, geunden 2 gehatzeko 7. eta 8. eta, bueno, urrengo egunean nire froganekan ez nun ere oso esfortzu handia egin, eta, bueno, marka ezan hain txarra atea, baina hori. Naia bezain ondo ez. Bueno, así que naia bat, Inigo 0. Eta izentan gaina, egon nintzen probana 180 pulsaciones, nire itak esatik dutik, 180 pulsaciones, eta gero, urrengo 5 orduak a 200, osea, neon en plan... Eta momentu horietan Inigo, naia zeon de subidon total, ¿no? Bai, o sea, bai. A ver, ni neon, un poco insoportable o... Osea, ni uretatik atea eta bera zekan froga. Ordu ni bueno, rekorrido bat genekan piztinatik ateatzeko, eta rekorrido horretan, zeon, pantalla handia ikusten zen, baina bakarrik pantalla erdila ikusten nun. Eta ikusten nun nahi arte. Eta berreunetik aurrera ikusi nun 3. ikusten zehola. Eta orduan bakarrik egon nintzen ikusten denborak eta 3. eta azken arte. Eta azkenean 3. Bai. Eta orain bigarren probara goaz, okerrez banago Inigo zure 100 bizkar izan zenun, ezta? 100 bizkar. Eta uste dut orain beste zorionak datoztela, baina bueno, ze gertatu zen? Ba, txapelduna. Txapelduna, sin más, no? Lasai asko.
Lasai asko gaina, ez da, ez Lasai, justito. Justito ez da, baina... Urtero pixkat emozionanteagoa izan da froga, osea, que ikusteko, bai, pixkat... Baina, bueno, azkenean marka ona. Bai. Espainiako errekorra okerrezo nago. Bai. Eta oso pozik azkenean, Bai, ez da? oso pozik, bai... Lehenengo helburua lortuta. Oida, bai, azkenan helburua zan, urreko burruka hortan egotia, marka hon bat egitea, azkenean aurten asko entrenatu dut bizkar estiloan, oso sentsazionak nitun, eta bueno, bai zegoela aurkari berri bat, eta bueno, pasea ni baino 2 segundo azkarrago pasa zan. Ostras. Baina bueno, azkenean bere elbarritasunagatik, ba hori da bere estrategia, ez? Berai beso batekin egiten digeri, orduan ni baino azkarrago ateatzen da, eta zera jugo azkar pasatzen, eta bueltan, bueno, kostatu zitzaion, eta ni bueltan indartxo egona izenez, bueno, hori noiz egin dezu, Jon, zure harrapatu probatan? nion. Nik hori asko. Bai, ez da? Bai. Bueno, eta bigarren froga, orain jagoaz Inigo bat, naia bat, Bai. eta gero naia zure bigarren proba. Bai, izan zan egun bular. Izan zan pixkat, txapelketa honetan, gehien prestatu nuna, bai, egia zan, txapelketa zei baino lehen, rankingan hobeto posizionatutan egon proban zala egun bular, orduan pixkat, lasaiago, osea, urdurigo neon egun bularrengatik eta lasaiago lareunagatik, orduan lareunain dago neon, osea, nekatuta neon, nire lareun eta gero bere bizkarra, zian biegun oso intentxo. Eta iritsi nintzen bularrea ja pixkat, nekatuta, osea, jetlajan bajoia mantzean gehiago hor, eta ondo, osea, izan zan proba hon bat, oso azkarra izan zan, orokorrean txapelketa izan da Paris baino azkarro, eta gatu nintzen pixka bakarrik proban, igeriten. Baina, bueno, hirugarren gatu nintzen azkenen zala helburu nagusia. Eta, bueno, ondo. Baina, bai egia da... Zorionak. Zorionak, naia. Egia da, lareuneko pikoa eta geho ja neola seka, osea... Seka. Txabelketa guztia ja, osea, buelta ematea eta ondo lehiatzea eta pixkat berriz ere dinamika hortan sartzea kostatu zitzaian, zera, lehenengo gunean enun espero. Neon, txapelketa pixkat ikusita perspektiban hasieran jumaino lehen esatezu, bueno, lareuna, gero Inigo Bizkar, gero bular, en plan. Eta proba hau pasandoren ja zizinan keskatzen maletan pixuagatik eta bueltatzerakoan, edo... Eskipitiak aso, peso beti pasatzen ezpio. Bai, pues gaina domini horiek pixuak izango dira. Ez, dominan motxilan dijoazti. Motxilan dijoazti. Pelutxea... No sé qué se cierra por Ojo, eso. segundo, pelutxea, ze pelutxea? Bai, pelutxea zen superpolita. Pelutxea, bai. Bai, Bai nitun zarandilla, bi, holako bai, oso handikoa, izango zen. Bai, Eta bat oparitu inuen, en plan, oparitu nian, baina jazta. Osa, medaiak nekene. Nekin. Bai. Motxilan hola. Fakturatuta inoiz ez. Ez. Bale, osake naia bi, Inigo bat, eta orain zure okerrezanago hirugarren proba dator, hirugarren proba, Bai, eta euntximeleta, Palmazo. Bai. Ja nabaritu zen, ja hirugarren eguna zala lehiatzen, eta bueno, goizian ondo innun, pasan nintzen, zazpigarren pasan nintzen finalera, marka desente hona inun, bat 6 bat, baina txaldean, bueno, hasi nintzen pixka bat hausart, eta ja mindutan egon, eta personaje txizitzai da. El hombre de la Bat zazpi. Azkeneko metrotan ni creo que le hizo... Bai. Kostatu zitzaidan, eta bueno, ez zitzaidan oso ondo. Oso ondo. Eta indikan beste proba bat akazu egiteke? Bai, individuala bai. Individuala bai? Bi gatziz, bat, inun egun libre, inun fatal goizean egia zen. Osea, hori pasatxan da. Uste nun sukarren ekala, y todo, osea, izan zan, intzun berak zioen eta junintzan deskantzatzera goiz, inun egun bular, hartu nun kafeina. Eta junintzan goiz hotelera deskantzatzera eta gauen ezin unloin. Ezin unloin, inetun lo, kiston lo ordu gutxi, eta horrengo goizan oso gaizkin nuen, eta gaina atxaldean reserva izan nintzen. Eta orduan jurni bar izan nintzen, fasta jarri, osea, trajea jarri, kamara de salida, sorritxoin. Baina, bueno, azkenean pixkat lehenengo bi probak ondo atea eta, bueno, balance pixkatite hauta, ez da. Ya está, claro, es que efectivamente, eta gaina maletan gauzak ezin dira gehiagi sartu. Eta zure kasuan ze torri izan, ondoren? Urrengo gunean euki genuen erreleboak. Lau bidere un estilos eta listo. okerrez banago beste zorionak esan behar dira hemen, ez da? Baina doble. Baina doble, jungo gea mantxo. Orduan, zeintzuk izan ziren erreleboak? Goizean izan zan Beatriz dela Madriko neska bat, Oskar, intzula txaldean ere Inigo nigeri, Jose eta ni, eta txaldean Nuria, Oskar, Inigo eta Ni Tximeleta. Ego Tximeleta. Eta nik rol goizean. Eta hori, ondo. Azkenean, darrelego bat
pixkat, suma guztiak azkarrak diala, eta pixkat selekzionatzaileak nahi zigun aukera eman dan hori geriteko, eta niri Ze ondo. mantzian aukera goizian, orduan hartu nun aukera hori, eta Eta? gero berak atxalan. Ondo, goizian oso ondo. Goizian aurreko eguna baino gehiago pixkat kendu nun sentsazio txarro hori, eta gaina goizian ingenun igeri eta gure serien deskalifikatu zituzten pixkat beste bi talde potenteak zela Txina eta Frantzia. Orduan, Bai. ja, nik goizen ninun igeri eta izan zen lan guztik ingenitun goizen, ja, finalea sartu genuen relego eta gaina euki genuen pixkat egoera hori eta deskalifikatu zituzten. Orduan, atxaldean jabe haiek. Eta txaldean finalak izan zian. Bai, izan zen Nuria Bizkar, Oskar Bular, ni Tximeleta eta Tasi Kroll. Eta bueno, ondo, oso ondo juntzan, irabazi genuen. Bai genekala, hori, nahiak esan duen bezala, ba, hori, bi deskalifikazio egon ziren goizian, orduan, lasaitasuna geneukan domina eskuratzea oso erresa zela, ez? Eta bueno, azkenian, urria segundu batean egon zen, eta oso estutua izan zen finala, baina bueno, lortu genuen. Nik eunitzen ikusten bideo, zuzenian, YouTubetik, eta ez dakit zelan bizi zinutenan barruan, Bai. baina nik etxian naon, eta uztot inglesa zala, ez? Bai, Ia. inglesa, Bai. bai. Gaina zan hori, azkenean. Mistua zan, ordan, krola, erak Claro. neskia zan, be Australia Bai. neska zan, kaurreti Bai. zoiazten, Bai, hori da. Bai. eta gero mutil bat saldu izan inglesa, ostras, Claro, es que de infarto. Bai. azkenean, beste, gure errelebotan, remontada asko egoten dira, zatik, inbardia lauren artean, 34 puntu. Gure elbarritasun kategorien arabera. Orduan, karo, zu botatzen badezu, kategoria baxu bat, izaten da neska, eta beste ondoan, mutil bat, kategoria alta dena, orduan, bueno, azkenean, maten du, dijoala oso motel, naiz eta bere markarik onena egin, eta bestia dijoa a toda leche. Orduan, karo, remontada asko egoten dira, eta gu genokan, bigarren ikutu genuen azkeneko hirureunean, eta Tasi hasi zen remontatzen Australiako bai, baina atzetik zetorren ingles bat, osea, a Sako. toda leche, eta... Baina, bueno, azkenean lehenengo ikutu genuen, eta... Hori da. Bai, sí. Azkenean urrezko domina eta... Bai, eta zazpiak. Eta gaina denak podio Bai, da, denak osea, podioa. que Eta da zazpietan, oso hori polita. oso Oso polita polita izan da. zen. Hori oso polita da. Bai. Bai, bai. Eta orduan guztira, nahia irudomin, eta Inigo Llopis, bidomin. Bai, Hau da, guztira postdomin. Bai, bost. hori da. Osea, da... Así que bost aldi zoriona, Pozik, zoriona, pozik. Bai, lan hain da. Etxeko lanak ondo eginda, eta orduan ja hortikan bueltatzen zeate, eta zuen oporrak etortzen dira merezita gainea, Azkenean, eta urrian, nora baina- zoazte, urrian nora zoazte, Egon gea Lisboan, Lisboan. lau egun, eta gero joan gea Galizira. Lisboan eta Galizian. Bai. Eta gomendioren bat edo Lisboan zuek esatezu, hau nahi eta nahi ez egin behar da. Bitoki, osea, guen ginean, Esan. batez egiten genuen turismo gastronomiko, osea, jotegea Bai, jatea. hasta, Osea, ez genuen claro. beste ezerrin. Jun ginean, toki batera, ditzetan, sigul, ez dakiz zer zan gozarina, tostada Bai. batzuk da aguakate eta bla, eta kistononak. Ta gero, Ordu honetan, igual. eta gero hamburguesan tokia, Dallas. Bai. Dallas Joint Burger, olako zeze, eta kiston ondo. Oso Bi goxoa. toki horiek oso ondo. Eta gero Galizin ere, pues, toki guztietan. Galizin gehiago jan genuen, bai, Galizin eta gehiago, gehiago, bai. Bai, hori, Gutxigo muitu eta gehiago jan. bai. Eta bueno, Galizitik bueltatu, suposate ja oporrak bukatu direla, Hoi da, bai. zuen planak dituzu eta gainea, ezta? Okerrez banago, bueno, etorkizunezko gauzak egiten nahi zeate, Bai. eta, bueno, sorteriko berena etorkizunezko plan horietan, eta orain, ja, entrenatzen hasi behar zeate. Bai, entrenatzen, Bai. unibertsitatea egin ditugu Así azterketak, que- azaroak behatzi, ja. Azterketak azaroan, welcome home, ano eta berriro, Bai. Bai, gogoak ditugu, azkenean. gogoak dituzu. Bai, osea, sorten deak hau, ze da gure lana eta aldeu egunero egin, dakau kiston lasaitasuna, dakau bizitza estiloakin, eta, osea, oain oporretan gaude, baina urte guztian zehar ere beste bizitza estiloa dakau, eta kiston oparia da gotzako. Bai, bai, bai. Asko disfrutatzen Asko dugu disfrutatzen egunerokotasunean, dugu. osea que lujo bada. Bene, Eta, ja, Bueno, venga, venga. ja que enbea sigaz ja, Tiki, tiki. aurtengo temporadarako, objetivo, cambios, Bueno, ¿es? Algún pequeño cambio. ni aldaketa asko ez. Hay nueva baina, bueno. incorporación en el equipo. bueno, ten- pero el... Yo, David, no sé, un poco de salseo así. Ah, Bueno, hori da, bueno, salseos, venga, Y llega ya el momento de puestos, salseo. ¿no? A ver, Sí. Naya, ¿algún cambio? Bai, aldatzen dut aurten, joten naiz baiekin entrenatzea.
naiz 5 urte, ZTG jonekin, eta gehasan oso ondo. Osa, izan da pixkat, nire hasiera hondinak 2 joku izan dira, jo naiz Tokiora, jo naiz Parisera, izan da pixkat, nire hasiera hori jarraitu. Eta, bueno, ja lehen urteen hartu nuen erabakia ja temporadako, eta baina lehen hartu nuen ekainan, eta hori ondo, gogoakin, egia esan mantentzen dut tokia, dakat anoetako lasaitasuna, baina, bueno, pixkat, talde berria, aurpegi berria, eta abertzemuz. Oso ondo, eta gustora, ez da? Bai, ondo, nik uste ere, hartutela erabakia momentu egoki baten, eta sentitzen dut, gauzak ere bere denboran inditutela, orduan oso ondo Eta gaina gauza bat da lana, eta gero beste gauza da pertsonak hor beti egongo gea, osea que... Bai, gaina gero hasiko gea doblatzen, larun batetan ere beraiekin entrenatzen dugu, osea que... Nos vemos las caras Han gaude denok, osea que... Es que batzutan esate dugu cambio de cromos, pero yo creo que aquí más que cambio de cromos, lo único que ha habido es... Cambio de horas. Cambio de horas. Cambio de horas. Bai, sí, goizien entrenako, baina atzaldian doblatzen da nian. Efectivamente. Bueno, Inigo, naia, sorte hon, denboraldi berri honekin, eta beti ni ere, badakizue kirolaria naizela, eta beti dago momentu bat eskerrak emateko, eta batzutan haste zaigu eskerrak ematea, ni adibidez zuekin nago, bat bastimen, eta beti oso eskerturik nago, eta uste dut momentu hona dela ere eskerrak ematea, hau da, zuen ibilbide hontan, zuen bidai hontan, jende asko, pertsona asko, instituzio asko egon dira. Eskerrak eman nahi dituzue? Bai, bueno, azkenean jende asko dago gure atzian laguntzen, ez? Azkenean aurten eta beste urteetan ditugun arrakastak oso garrantzitsuak dira, baina jende asko dago atzian guri laguntzen, eta behai gabe, bueno, ez dugu ez da posible. Bai. Ez da posible. Bai, azkenean, osea, guk dakau ja maila bat eta dakau zea bat, baina maila hortara iristeko ditugu laguntza asko, apoio asko, klubetatik, klub txikitatik, gero jungea bakoitzak bere bidea hartu du, baina danok, osea, guztiek hartzen dute parte ibilbide honetan, eta ibilbidea hasten da duela asko, orduan, eskertuta beti. Eta ibilbide luze bat akaso indikan egiteke, orduan, bueno, ja, pixkanaka bukatzen joateko galdera bat egin egizuet, eta da, zuen ametsa, hau da, mendikan demagun 4 urtetara, edo 8 urtetara, edo 10 urtetara, zuek esango duzue. Eta podcast hau ikusten eta entzuten badezue mendikan urte batzutara, ze gustatuko litzaizuek esatea, hau da, nire ametsa, hau da, hau egitea gustatuko litzaidak edo, hau bizitzea gustatuko litzaidak, hau da nire ametsa. Nik uste dut, osea, oain ni behintzan, hola, oso momentu hon batian, asko gozatzen dut egunean egiten dudana, entrenatzen asko gozatzen dut, txapelketetan baita ere, gaina emaitzak badatozte elkarrekin, ordu, eske oain oso pozik bizi naiz, ordu. Baina ez da, ametsa da, egunero bizitzea, eta egunero aprobetxatu. Pozik jarrituko, seguro. Oso ondo. Hori oso ametsa hona da, eren batzutan etorkizunean jartzen gea, eta honi buruz hitz egingo dugu, baina presentea oso importantea da. Eta jakitea momentu hon batean gaudela, azkenean iritsiko dira gero beste momentu txarrak, hasi que aprobetxatu eta golatuaren gainean egona erik eta gehien. Eta zure kasuan, naia? Ni, azkenean Inigo bezala, egunerokotasuna asko gustatzen zait, bizitza puntu baten nun, oin dela 5 urte pentsatzen nun, ojala joku batzutara jun, ojala onta poder dedicarme, hola saion, baina nik uste geratzen zaitela pixkatola pendiente domin bat lortzea joku batzutan, bai egia da, nire ibilbidea eta nire kirol karrera, esan da, ez dala hortan bakarrik zentratuko, ez dala medaia batek ez diola balioa emango ibilbide guztiari, baina bai da zerbait bizina etena, batez ere Paris eta gero ikusita gura Sokratetan Inigokin ere nola bizi izan nun, bai dala pixkat. Baina, nik uste dana pasatzen dela zerbaitengatik. Hemendikan 10 urtetara podcast hau ikusi eta esango nuke... 10. urtea podcasta. Begiratu, hau nire ametxazan eta lortu nuen, eta zuria lortuko dezu, así que lasa egon. Bueno, falta da edo falta inda galderaren bat. Ez, oso guztia egon, Bai, oso guztia egon. Bai, gu ere bai, Bueno, Jon, ez dakit sekreturen bat akazu edo, ez dakit gauzatxoren bat?
Sekretu Ni, espera. nik ez nekin gauza bat, esperando. porteroa sinala. Bai, txikitan bai. Loquísimo esan didate. Bai. En plan a saco. Me tiraba a todos los lados. A todo. Bai. Oso ondo. Pentsatu gabe. Eta zure kasuan, sekreturen bat edo gauzaren bat jendea orokorrean ez dakiena edo? Ba, ez. Ez? Beako bertze esaten, baina nik uste. Gehiegi. Ez, nik uste ez, osea... Baina Ya ni- Que nahi zein transparente, transparente eta osea. niztuna. baina ni jo pizen argazia ikusio txikitan deportero En plan... modo crack, gaina. Bai. Guantiak. Oso ondo moldatzen nintzen. Hanka txikiakin, esku txikiakin, eta asko Bari paratzen sekretu duen, bat, osea que... ikasketen barruan, berez printzipioz neon horrela enfilatuta, hegazkinetako Ai. tripulante de cabina de pasajeros izateko, hau da, azafatu izateko. Bai. Ya está, hor dago sekretu bat. Hor dago. Ez nuen hortikan, hildo horretikan jarraitu, Ez zen baina, lortu, ez? baina ia, así que imaginatu, zuek Singapurera joaten, eta batean ni hor, ez date, uy, señor Llopis, señora Zudaire, ¿quieren algún champán? Edo, Y joatekoan ez, bueltan bai. bueltan bai igual agian. Bueltan lekuelas en el business, hor. Bueno, bikote, horrela jarraitu, mila esker gurekin egoteagatik. Ni esker. Eta denboraldi berri hau alik eta gehien aprobetxatu, eta zuen ametsak, eta zuen helburuak lortzen baituzue, guk ere lortuko ditugu, así que eskerrik asko Ni guztiak. esker. Ale, gero arte, beste bat arte, agur! Hor.